Aizu, topatu den norbait ezagutzen duzu? Ez, zergatik galdetzen didazu hori? Dopinarena, jakinmin utxagatik. Edozein kasutan, ez dakit olimpiar jokoek zenbat urte gehiago izango dute. Gaur egun ezagutzen ditugun moduan behintzat. Zer esan nahi duzu? Jada, genetikoki tratatutako umeak jaiotzen dira. Baina okerrako nizero, ume hori hobea izango da. Kirolari aurre fabrikatuak lehiatuko dira. Hain zuzen ere. Baina zer gertatuko litzateke kirolari bat genetikoki perfektua balitz? Esate baterako, 1500 metroko proba, 1 metrokoa balitz zuzala politaren mogalu, Horten moduan, egin metroak amazen duan egin ez. Mila bestuen segunduan, ezarriko duke marka. Egin dutu eta hori gara. Zientzia fikzioa iruditzen zait. Efektu bereziak, pero kurtuko dira.